Bai, dudarik gabe, nik gaur egun internet nire bizitzan dago, ezta? Erosketak egiteko, nire lagunekin hitz egiteko, familiarekin hitz egiteko, oso arina da eta momentuan zer gertatzen dena ikusteko abantail asko ditu internetek, ezta? Nire mundu pertsonala eta lan egiten dudan mundua bat da, ezta? Eta moda arloan egunero lan egiten dut internetegaz, nire mundu barruan dauden jendearekin hitz egiteko, ezta? Nire lanak erakusteko eta besten lanak ikusteko bai. Orduan, niretzat beharrezkoa da. Batez ere agenda kulturala ikusten dut, gustatzen zait Bilbon zer gertatzen den jakitea, batez ere aste nagusian, igual kontzertuak ikusteko, opera edo Euskalduna jauregian zer gertatzen den ikusteko asko erabiltzen dut. Info Bilbaoen newsletterran sartuta nago, astero informazioa bidaltzen didate, batzutan ezin dudalako leku guztietan sartu, hori abantail bat da beraiek astero informazio hori bidaltzea. Ate asko zabaldu dizkit pertsona oso interesgarriak ezagutu ditut, interneten bidez, nire blogaren bidez, eta izugarrezko arrakasta eduki dut interneten, ia gura barik, baina azkenean internet mundu osoan dago, jende asko erabiltzen du, eta zurekin harremanak edukitzeko, harreman profesionalak edukitzeko bide oso osoa da. Abantail nagusiena agian informazioa guztia zure esku daukozula, eta oso arin gainera, lehen Frantzia, Italia edo Estatu Batuetara joan behar zinen desfileak ikusteko, orain momentuan ikusi aldituzu, eta desabantailak bakian jendeak ezagutzen zaituela, gero eta gehiago jakin nahi du zure bizitzari buruz, eta hor zuk jarri behar duzu zure muga, ezta? Baina nik uste dut abantail gehiago dituela desabantailak baino. Dudarik gabe, orain agian moda arloan lan egiten ez duten pertsonek asko erabiltzen dituzte, adibidez egoblogak orain asko daude interneten, ezta? Horrela gazteek eguneroko jantziak erakusten dituzte eta beste mundu guztian zelan jantzen duten ikusteko ere balio du.